bat Formulako mundialak 60 urte bete ditu gaur. 1950ko maiatzaren 13an ordu 2:30 Silverstonen hutsik zegoen aerodromo batean hasi zuten 21 autok historiako lehen sari nagusia. Nino Farina italiarra izan zen irabazlea. Ferrarik berriz ez zuen parte hartu bere autoek zenbait ukitu behar zutela argudiatuta. Nazioarteko Automobilismo Federazioa sortu eta 3 urte geroago Silverstoneko proba hori izan zen munduko txapelketako lehena. 7 lasterketa izan zituen orduko mundialak. Ordutik hona gauza asko aldatu dira, hainbat istripu izan dira bidean, guztira 31 pilotu hil dira, azkena Ayrton Senna 84an, eta hainbat txapeldun igo dira podiumaren gorengo tokira, Graham Hill, Nelson Piquet, Niki Lauda, Jackie Stewart, Alain Prost, Juan Manuel Fangio eta oraingoz errekorra duen Michael Schumacher ere bai. 7 aldiz irabazi du munduko txapelketa Kaiserrak. Ferrarirekin orain arteko mundial guztiak jokatu dituen eskuderia bakarrarekin 5. Azken urteotan polemika ere izan da tarteko eta dantzan ibili da arrakasta. Alonsok birritan lortu du titulua, Raikkonenek behin, baita Hamiltonek eta Buttonek ere. Oraingoz, aurten liderra da britainiarra.